Itxasontzi baten, Zukalerritik kanpora, naramate eta ez dakit nora. Adi, marinelak, altza ingura, altzatu belak, tira trinketa, eta guazen itxasora. Itxasontzi baten, Zukalerritik kanpora, naramate eta bat dakit nora. Pasairagoaz lagunak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Ane, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, eskerrik asko zondozu. Bai, primeran. Ezin jobe hementxe zukin. Ze, etorri nundi zatoz? Ni pasaitik, zuzen. Zuzen. Zetorri zea, itxasontziz, txalupan, belauntzin? Belaz. Aizea tope. Polita, ondo. Bueno, Ane, Pasaia itxasontzi festivaleko komunikazio arduraduna da, eta bihartik aurrea eharra montatu ezu ez da? Bai, badator, eta nabaitzen da urduritasuna, denak tope gabiltzaia dena ondateatzen den, eta aiztea gure alde daukagun. Seguru, bai, ze orduan txitxaren morda biltzatan zan, ez da? Bai, ja, bada 4. edizioa, eta aurtengoa sobrezi dator, eta denak gogotxo gaude. Bueno, guantxe kontatuko dugu, topatuko dugun bertan, pasazaitezte pasaitikan, ondo pasako zueta, eta zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, pixkat guztia ez zait, bai. Bueno, berde lehenko deu, gero mentipulak eskabetxatuak, patata panaera prejituak, eta tempura pixkat, platerre arraiteko, eta aldi berian hori, belauntzin ibiltzeko. Adi launak, eharra saio bat adeta. Beno, Ane, eta lagunak, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noe biliko gehan, berdela biteko garaian, eskabetxia eta patatak eta dana. Hemen dakaun berdela, ingo deuna da garbitu, lomo katea, txukun utzi, irinitatik pasa eta prejitu. Hoi izangoa oinarria, baino lagungarri ingoitugu tipula batzuk eskabetxian. Eta eskabetxeiteko hemen dakau, baratzuria, konfitatuko deula oliotan erramuakin, bertara botako dugu tipula juliana mostuta, eta horrea behin goxatuta daunian, botako duguna da ospina, ardo zurila, eta bukaeran botako dugu piperrautza eta limoia. Eta goxatzen utziko dugu pixka gehiago. Hoi erabiliko dugu gero berdelan gainetik botatzeko. Ez dugu berdela sartuko eskabetxean, baizik eta lagungarri jarriko dugu. Gero, patata batzuk panadera ingoitugu, zuritu, xerratu, eta piperra eta batzuiakin oliotan goxatu. Eta hemen dakaun baratzuri freskua, ingo dugu tempuratik pasa eta baita ere prejitu. Ingo dugu juliana mostu, tempura irina da berezia, ingo dugu ura gotzakin nazketatxo batin, bertatik pasa, prejitu, eta plateraratzeko lakurruskari batzuk eukitzeko. Primeran, itxura ona. Bueno, eta hau esan da, ni adibidez, arraia garbitzen hasiko naiz, eta bestaldin bihar deuna da, behitu, patatak desinte kostatzen zaioitia, eta ingo deuna da, goxatzen jarri hemen lapikuan, alde batetikan. Eta bestetik lapiko handi jateako ete bai, eta hemen tipulak jarriko ditugu martxan. Orduan, patatak zurituta panadera moztuko dituzu? Vale, primeran. Venga, zure kontu hori. Hemen txe patatak, olioa jarriko ete peltzen, eta aldi berian mingaia eman behar dio. Bai, mango jo. Bueno, Ane, kontatu, itxas festivala. Zer da zehazki itxas festivala? Bueno, itxas festivala da pixkat aitzaki bat, ezta? Ospatzeko gure itxas kultur ondarea, Euskal Herriak badauka kosta zabal bat eta lotura handia, baina pixkat urteen eraginez aztuzta egun zerbait, ezta? Eta pixka bat galduz joan dena, eta guri iruditzen zaiguna oso garrantzitsua eta oso polita hori gogoratzea eta berreskuratzea. Orduan festival honekin nahi deguna da pixka bat herria bertara gerturatu, ontziak ezagutu eta balioan jarri daukagun ondare polit hori. Ze ona. Ze ona eta ze beharrezkoa. Esan dezun bezala, azkenian, zenbat ontziola egon dian gure
erreka bazterretan, molla ia danetan, leheno zenbat ontzi desberdin da zenbat itesian, eta gaur emateu, txapazko ontzia ondioi edazkaula, eta gure ondare hori galtzen aia, ez da? Bai, pixka gertatu da, kostako edo zein portutan, orain ikusten ditugunak dia, plastikozko ontziak, jateak, eta hori da. Eta ikustea egurrezko ontzi baten edertasuna eta belak irikitzaitunen eta ze politia dan. Eta pixkat hori da guk erakutsi nahi deguna eta pasaian ere esan dezuen bezala zenbat ontziola ondian urte guzti hauetan eta orain bakar bat ez egotea hortan gabiltza. Bueno, zu iten dezu Albaolan lan, San Juan ontzia indan leku berian, ze leku egarra dan bizitatu ez du nantzako ere egun hau eta gain, beste dozein unetan prest dago juteko, eta ze egarra dan ua ikustia, nola itezan lana, eta ze ontzia errak itezian, goen dela ja 500 urte, Hori da, nik Albaola Itxaskultur Faktorian itez lana, eta bertan ontzi gintza tradizionala berreskuratzen saiatzen egea, beste lanbide batzukin, sokagintza, belagintza, orain ere badaukagu aingura hola bat, dala San Juanaren aingurak egiteko zutegi bat. Eta bertan ari gazuzenan egiten, eta hori festivalean ere ikusgai ongo da, eta hori da gure lana, politia. Eta, adibidez, egun hauetan, han ontziola hauek eta preste ongo dia ikusteko, ze eukiko dugu ikusteko egun hauetan? Bueno, guk esaten dugu gure festivala 2 eremutan banatzen dala, bat dala lurra, lehorrean, eta beste bat dala ura. Orduan, bisitariek bertan ikus ditzazkete, bai ontzi handiak, baita Europa guztitik etorri dian ontzi txikiagoak ere, eta gero lurrean izango dugu bai horizko gonbidatoa, gero mango izkizutela sorpresatxo gehiago, eta ere bai kontzertuak, familientzako jarduerak, aurrentzako tailerrak, gastronomia, guri eskortaz egula. Zenbat itxasontzi ongo dira ikusgarri? Ontzi handiak datoz 10 ontzi handi, dela 20 metro baina gehiago dituztenak, eta gero ondoren ditugu ontzi txiki eta berdin oso garrantzitsuak direnak guretzat, 120 ontzitik gora, datoz. Bai. Eta zorrotan gomendagarria da jutia bertara dena lasa eta benboakin ikusteko? Festivalak 4 egun irauten du, maiatzaren 14-an 17 bitarte, ostegunan hasten da eta igandean bukatzen dugu. Bihar bertan, orduan hasten zaigu. Hori da, bihar bertan hasten ja. Eta gure gomendioa da beti, ostirala, larun bata igandea oso giro polita egoten da. Normalean ekintzak hasten dira goizeko 10 inguru, arratsaldeko 8 arte. Bikain. Eta adibidez ontziolak ikusteko, ze ongo dira, bisita guiatuak eta daude, ontziak horrengo dira, ez dakit, karteltxon batekin jakiteko nundi datorren, zenekin duen nunindakoak dian, nola jakingo dugu guztia? Hori da, 10 ontzia ondioetatik batzuk, bisitagarriak izango dira, horrek esan nahi du, ontzi barrura sartu zaitezkela, kotillatu, ikusi ditun kubiertak, sokak, belak, eta bertako tripulanteekin ere hitz egiteko aukera izango duzu. Horrez gain, aurten badaukagu oso gonbidatu berezi bat, San Juan bale ontzia izango dana. Azaroan uretaratu ondoren, aurtengo festivalean gure gonbidatua izango da, eta noski ongo da aukera San Juan Abarruti bisitatzeko, eta aipatu duzun bezala, bisita gidatu berezi batzuk egongo dira, pixkat ulertzeko zein da bere kontekstua, eta horrez gain ere aukera egongo da Albaolara joateko, eta bertan daukagu balezaleen historia eta San Juanaren eraikuntza azaltzen duen erakusketa. Ze hona eta ze interesgarria, betu ni harritu zina eta gustatu itaitena, hor beti barroa sartu eta nola ze ondanak kudeatuta, nola lan egite zuten, arraunak eta nola lekutatik atea, baina ikiarria irutez itaitena da, nola ze on lekutxo bat, nor zeona pertsona bat bai izarrekin eta orientazioekin eta kudeatzeko nondik noa zijoazten eta nola zekaen arte hori jakiteko mapak sortu iteziztuen iaia, ez da? Bueno, iaia gabe. Eta ze arte zekaen zerura behira jakiteko nun zeuden une oro.
Bai, gu 16. menden eroriko bagina, ez dakitzeiko Guantxe gaizki. maps gabe. Guantxe gaizki. Eta, bai, osea, pasada bada, ni museora gesten izen bakoitzen, eta erakusketa behin da berriz, bisitatzen deten bakoitzen esatezu. Ai, ama, nola iritsiko geha gu Kanadara, San Juanakin bidaien behar degunen. Noiz aterako bidai hori? Noiz izango da bidai hori? Ba, bueno... Asira baten ninda, egon beharko zunzatik, hainbeste urte eta grazuzan da gateako zara eta baina, bueno, ja iristear, egongo da egun hori. Iristear. Kontua da... Ba, ez dakitzuk, baina nik behintzat ez dakitela 16. mendeko baleontzi baten nabigatzen, eta zuk esan dezun bezala, zutani jarri bar balin bagea. Navionix bat jarri berko deun, navionix bat ondoan, Izarra ibeida jarri bar balin bagea, orduan pixkat, orain datorkigun lana da, pixkat jendea bilatzea, formatzea, eta bar, bidaia hori inalizateko. Ze ona. Zu basoaz, zure ideia da bertan egotia? Nik ikusi eta baldintzak zein izango dian, ze argi dago 16. mendean bezala jungo gala, eta ez dala... Baina, bale bilatzo azte. Ez, hombre, baleak ez. Bale, pakin utziko iteu. Pakin utziko iteu. Baina, nik, hasieran esaten un, bai, ni hor lehenengo dago naiz, baina ikusi eta baldintzak zein dian, nik uste nahiago dutela egazkin bat hartu, eta area iristen danean ni zaiongo naiz, beso zabalik, txaloin, eta beste guztia, baino gorra izango da, ez? Ideia da, era berian jutia, ez da? Aiziekin, belekin, eta... Hori da, San Juanek ez du... Baina lagungarri jungo dia itxasontzi batzuk ondon daolako, ez da? Espero dugu. Ez dakigu, baina egia da, San Juan Baleontzia jongo dala motorri gabe, GPS-eri gabe, eta bertan jongo dian eskifaia ere bai jongo da jantzita 16. mendean bezala, ez da ongo inungo komoditarik, ez komuna, ez zeloiteko koltxoi, ez. Eta uri gabe jongo diare bai, zahardoz beteta leheno jote zian bezala, edo... Espero dugu. Oida nik uste bidaia guztiko onena. Ondo. Ba, izatik leheno gorra izatezan gaina, guain, ateatzen geha itxasoa, dazkaun badakigu ze itxasaldi etorriko dian, badakigu zer egin topatuko gehan, baina leheno nola izatezan, menga, sasoi hontan gaude, gutxi gora bera izi hauek egongo dira, eta menga, guazen itxasoa. Zenbat iraute zuten leheno arean joan juten? Eta guain zenbat iraungo du? Zenbat demoan iritsiko da guain? Iristen bagea, ez da? Iristen bagea. Esango nuke 6 hilabete inguru. Tarratuko ditula juten, Ez, tarratzen zutela lehen. Orain, ez dakit, nuke jakingo izaten. Vale. Eta gero badago guain belauntzik eta jarraitzeko hor aplikazio bat izaten dana jakiteko zein nunda onda, nundik noa da zozen. Ze gazkinak bezala? Bai, hori da. Ez ez dautzen, Maxio, ez dakit nola deitzen dan, dala zu jartzen dezu, eta orduan jendia badaki GPS bitartez nun dauden belauntziak hori. Eta ez dakit aukera ongo dan, igual ez dut eramango bertan erabiltzeko eta iristeko, baina igual bai gainuntzeko jakiteko nun da hon, eta nundik noa da bilen da zen... Bai, deia hona da, apuntatin got. Vale. Ez dugu hain pixka planteatu, baina bai. Interesgarri izan daiteke jakitea nun da honez, aiatuko dian, ez? Hori adibidez gu arrantzan ibiltzen geanak, gaur egun nola hemen Euskal Herriko arrantzalek hori derrigorrez jarrita uki berduten, egaluziak eta sartzen dianian eta horre biltzen geha behira bernun dauden da hor txekiatzen. Jo, itxaldu ite batzutan bere, ez harrapatzeko. Claro, hoi dena sekretuk dia. Gaur egun hainbeste makina eta hainbeste histori, sekretuak gutxitzen juten dia. Bueno, nola goaz honekin? Goaz, aztuite zeit patata moztea itzein, hainbeste itzein. Oso ondo aigea. Ni behitu, tipula eta jarriet hemen martxan, zua jetxiko jot, pixka konfitatzi hau dena, eta pixka konfitatu danian gainuntzeko zagaiak jartzen jugunez. Talen esan dut hasieran arraia garbitzen hasiko naizela, baina esan dut, honet denboa gehiago mango igu, eta honekin hasiko naiz, da gehiago jungo naiz, arraia garbitzen. Bueno, eta alba holan oantxe, zertan aizate? Esan dezu ingurakin dagoen herrero lan egiten da aizatela ere bai, ez da? Da, egu denatako pres gaude. Alba holan oantxe bertan gaude bi momentu oso berezitan, alde batetikan daukagu ozentzio, dala atunontzi bat, eta igea ozentzioren zar berritza egiten da, bai. Osa, bea oso ikanzion, ozentzio, ez zatez zerotik handiten hasi bestia bezala. Hori da. San Juan Baleontzia bezala, ozentzioa Donostiko portuan, atunan arrantzan,
teknika berezi batekin ibiltzen zen atunontzia, Vale. baino zijoazten ja desguazatzea, eta orduan Albaolak esan zuen hori da, garrantzitsu eritzen zaigu Donostiko portuko azken egurrezko atunontzia berreskuratzea, eta orain lan hortan gabiltza, baino horrekin gabiltzan bitartean San Juan uretaratu dugu, baina San Juanaren eraikuntza ez da bukatu badago uretako fase batean, ez? Eta orduan, gabiltza, zuk esan ezun bezala, ingurak egiten, sokak, belak, eta beharreko ditun, osagai guztiak. Baitu, nire pena mateit, zatik gainean ere kuadriatan ere kuñatu baten aitan eta aitonan itxasontzia zan. Getaian zeon azkenengo egurrezko txalupa, aizetxu deitze zan. Eta hoi bai gaur egungo itxasontzia hundi hauek burnizkoak diala, kiston proakin, ipurdiak arratuak, eharrak ikusten dira, baina guazan aizetxu, hola, luxeagoa, finagoa, popa orobilakin, egurrezko azkenengo itxasontzia ontzan arrantzalian atuneruana. Eta jan, uare segura eskitezkoa zea junda, antxe birrinduko zuela. Bai. Gure ondarea jundia, ez da? Bai, askotan ez dio garrantzia ematen, ze ikuste dituzu hor portun da biltzala, ez horraituko jalanen, baina gero desagertzen dianen, jende asko esan digu, bai, nik ikusten nun ozentzio horri biltzezala Donostiko portun, edo bisitatu gaituztenak, badaukate rekuerdo hori, eta faltan botatzen dute, bai. Bueno, patatakia listo azkazue, bai, ez da? Bai, tut. Venga, hor batzu ja botaten olillo eta bota. Hor botako ditut, bai. Sondo. Nik piperrak horrega botako ditut, zua pixka jetxiko jo, eta ingoitu konfitatu ondo, eta ja biuna doenean, eur pizkaten mango jo, kanpotik urruskari gelditzeko, eta barrutik xamurrak, bai, kontuz bota. Bai. Kontuz botatzeko bakizu izatean, gero eta urreo bota, bai, hobetu izatea. Osondo. Bai, bestela txipristina erreitegu eta. Nire piperra botako ditut, eta ditu piperren gaina bota, eta hola txipristin gutxi botako dizu. Osondo. Gio moituko dugu dena, barra bakuteko. Eta, hau dena, bideratuta dakaunez, bitarten erreportai bat ikustea jungo gara. Osondo. Vale? Kalostrape ostatura jungo gara, ikusiko zuen bertan zer errezeta indiguen, berdelakin baitare, erremolatxa eta porru batzuk eta eharra errezeta. Guazen bertara. Egunon, Joseba, ni Florian naiz, eta ongi etorri gaur Baionarat, gure ostatu jatetxea ikusiko dugu, Kalostrapen gira, guazen elgarrekin. Ireki dugu taberna eta jatetxe hori 2008an, beraz, kasik duela 20 urte, eta hori zen, beraz, AEK-aren oso bateko proiektu bat, euskara pixkat dinamizatzeko eta bultzatzeko Baionan. Kalostrape izena du ostatuak, Baionako leku historiko bada, eta lehen zen, beraz, 16. mendean, klaustro bat, eta nahi genuen ere begikeinu bat eman, leku polit eta historiko horri. Eguer diro badugu eguneko menua eta egunero aldatzen baita, beraz egunero proposatzen ditugu bi sartze, bi plater, bat araina eta beste bat aragiarekin, eta etxeko desertak, hori da gure proposamena eguer diro, beraz aste artetik larun bateran. Eta menu aparte, baitugu karta txiki bat, etxeko negertzak egiten ditugu ere bai, eta gauetan arrainak eta arrazioak ere bai, pintxoak. Beraz hemen ditugu bezero nahiko zabalak, goizetan beraz etortzen dira gau eskolako ikasle guztiak den kafea hartzera eta euskara praktikatzea. Gero eguerditan ere bai, hemengo Baionako txikiko langileak eta hemengo biztanleak ere etortzen dira eguneko bazkarietarat. Eta gero gauez batez ere asteburuetan, pixkat gazteagoak, gure animazioak ere ikusterat, egiten ditugu kontzertu zonbait eta animazioak, egiten ditugu ere bai liburu edo diskoko aurkezpenak, batzutan ere posible da filmak ere pasatzea, beraz, bai, helburu bat ere da leku kultural bat ere bai dinamizatzea. Eta orain goazen sukaldera, Ugoitzekin, sukaldeko shefarekin, eta berak egingo dizu errezeta bat. Gaurko platera da berdela, sarbaguri purrearekin eta puru konfitatuekin. Doni badoneko portutik atera da egun berdela, freskoa,
eta hau da gure aukera, gaurko. Ba, errezeta hasteko izango da sarbagurria purea egitea. Bela sarbagurria txuritu behar da, gero mozten dugu txipiz, eta gero emanez tupina batean gurina, azukrea eta arno beltzarekin, eta hola horren erdu bat ez su estian. Gero mixatu behar dugu gure purea eta prest izango da. Egunero gure hornitzailek proposatzen digute produktu ezberdinak eta egunero deitu behar ditugu gure hornitzailek gure osagaiak fresko-freskoak eta sasoikoek egiteko. Horrengo pausoa izango da porua konfitatzea. Beraz, porua mozten dugu trozoi txiki batean, gero bandeja batean ezagi, eta gero ematen diogu gurina, ur pixkat, gatza, kainabera azukrea eta piperra. Eta badoa bera 20 minutuz. Hemen erabiltzen ditugu osagai guziak, jakin behar da Euskal Herritik heldu direla eta sasoien arabera noski. Horrein porua prest da, 20 minuta eta gero, ateratzen dugu labetik, itxoiten dugu justu epeltzea pixkat. Horrengo pausoa, sagar berdearekin egiten dugu, eta sagar berdea dadu txikietan moztuko dugu, eta hola gazi zapore pixkat gehitzeko platerari. Azken pausoa izango da garrantzitsuena, beraz berdela erretzea. Gure kasuan plantxan egiten dugu, baina etxean zertain batean egiten alduzie. Eta justu gehitzea esperetako pipera eta gatza, eta prest izango da berdela. Beraz, egun berdelaren ondoan, gure menuan badugu Basen Afagotik etortzen den Aldabiako kooperatibatik oilasko izteja, etxeko fritekin noski, eta kaldo bat egiten dugu oilasko ezurrekin. Beraz, orain gure osagai guziak prest dira, eta plateraren muntaia hasiko gira. Lehengo hasten gira sarbagorri purearekin, gainean ezartzen duzie berdela, gehitzen duzie poru konfitatuak berdelaren gainean edo ondoan nahi duzien bezala, eta bukatzeko sarba berdearen dadotikiek. Hau da gaurko errezeta, espero gustora izanen zireztela eta txoiten zaituztegu Baionan Kalostrape jatetxean. Lehistak arte! Haupa Florian, haupa Goitz, eta gora zuen errezetak. Hemen egontzian gurekin ebai, kosinatzen, earki pasagen duen, da ikusten dut topera jarraitzen dezuela. Horrela jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten, betikua. Bueno, bezarka da hondi bat, gurian jarraitzeko behitu hemen, patatan nola di joan zen, txiri-txiri. Hau ja, biuntzen hasi dira, baina beste 10 minutu den berko gu, eta gero bukarako pregitu puntu emango jo. Eta hemen ebai behitu, tipula ja, erdi goxatuta dago, baina guain bukatu behar dugu goxatzen, piperrautza ospin eta ardo zuri jakin, bale? Eskabetxe egiteko. Gatza pixkate bai botako jot. Eta ni, guain bai, berdela garbitzen jungo naiz, eta zuk hemen badatzuri freskuai, zutonia eta txortenak endu pixkat, lehendabiziko geruzak entzen dezu, eta gero, erditi mozten dezu, eta erdi hori berrio erditikan, aldezun juliana finen egiten dezu, gero tempurati pasa eta pregitzeko, bale? Esondo. Venga, hoi zure kontu, eta hemen esan dakoa, piperrautza botako deu, bale? Eta bagoaz, txiri-txiri. Bueno, bertan, esan dezu bai, egun bat entxasontzi topatuko ditugula, eta pentsatzen dut, kanpotik etorretakoak eta danetik izango gala horrez, da? Bai, haunditatik adibidez, baitugu internazionalak, frantxez asko, eta badaukagu bat Holandatik datorrena, zuzenean, deitzen dela Morgenster. Eta Morgenster da festivalean izango dugun ontzirik handiena. Okerrez banaiz, 58-59 metroko eslora dauka. Ba, ze hona eta ze itxasontzi politak dian horiek, lehenoko bola itxurakin, gauza eharrakin, egurrezindakuak, ezta? Hoi beha, egongoa ikusgarri, halko deu barroa sartu ikustea? Hori da. Ontzi horretan bertan eta beste batzutan, ongo dia sarrerak salgai gure webgunean, eta bisitatu izango dia, bertan azaltzen den ordutegian. Eta lehen esan izuten bezala, ongo dia barrutik bisitatzeko, kubierta guztiak ezagutzeko, eta bar. Eta horrez gain, daukagu azkeneko 2 urtetan aukera berezi bat dela ontzi horietako baten nabigatzeko aukera izango dugu. Ona, oza, kanpo bateatzeko aukera, Bai, ontzi horietako batean, 20 metrotik gorako ontzi horietako batzuetan nabigatzeko aukera izango da
festivalean. Eta itxasora atera, pixka bat, ezagutu nola nabigatzen da ontzietan, eta bar. Bikain, gero beste hola itxasontzi berezin bat topatuko deuna, egun hortan? Hor, bai aurkituko ditugu, esaterako Aitamari salbamentu itxasontziari izango da, beste urte betez gurekin festivalean, eta badakizute, beraien lana da Mediterraneoan salbamendu ontzi bezala lan egiten dute, eta egongo da beraien historiare ezagutzeko aukera, bisitatzeko, eta ezagutzeko zein dan beraien lana. Ganketaitik ane bai pasatzea, aurreko batian, uda hontan ez uste, eta aurrekoan topatu nula, uste udararo pasatzeala, baten bate bai, bere garaian merkantziak egiten zuen lana, eta ikusi nituen getaian txakolinak kargatzen, da ez dakit noa zijoaztela, eta ez dakit noa espeziak eraman bertzitu ustela, eta hortzi joazten... Nahiko piratak etortu zaizkigu, nahiko piratak. Frikila, gaur egun frikila dia pirata baino gehiago, Ez dakit, festivalea etortzen dira, eta nik uste asko pentsatut dela mozorro duta daudela edola, baino nahiko piratak. Eta etoile durro ere bai, Napoleon zea filmeko ontzia ikusiko deure bai, ez da? Badator. Bai, jende asko galetzen digu, ala, eta hoi ezak ze pelikulatan azaldu zen, eta beste pelikulan, eta bai, ontzi famatu gari datu zaurten, adibidez etu alde goazuk esan dezuna, eta hori ere barrotik bisitatzeko aukera gongo da. Ona. Eta, esan dezuna, orduan, pixkat aukeratu inbiarko, azatikan, denak bisitatzeko ez da erresa izango, ez da? Bisitatzen danak egoteko, igual pasaian hartu behar da apartamentu bat, lau egunak hortze ibili, ez da? Hoi esan behar nizun igual bat, egun bakoitzen, edo zorte hona bari maukazu, eta ordutegiak emate baizu, edo sarrerak lortze baituzu, denak segidan hortxe egongo dia Pasai San Pedroko moian, bata bestearen atzetik, eta kanpotik behintzat denak ikusiko ditugu. Eta, zenbat iraungo du, adibidez gutxi gara bera bisita bakoitzak, bisitak bizkor xamarrak dira, edo irauten dute nahiko denbora? Ezberdina daude, batzuetan bisita gidatu egiteko aukera izango da, orduan, ontzi bakoitzaren araberako izango da, eta badaude ere bai, zure kabuz sartu zaitezkena, ikusi, eta pixkat libreago dena. Ondo. Bueno, zuk, dana bisitatu behar dituzu? Jakiteko nundik noakoa danak aukera ez dizu emango bisitatzeko, edo... Nik uste denbora ez zigula emango. Nahiko lan izate debe egunoetan, eta nahi bai, baina uste pare bat ikusita nahikoa izango dela. Gero badakit, gonbidatu berezia dela, beti herrialde bat edo izaten dela. Ez da, aurten bi herrialde, Kanada eta besten badao? Ez, aurten urtero daukago esan dezun bezala, Orezko itsas kultura gonbidatua, eta aurtengoa da Kanada. Eta Kanadaren hori da, Kanadaren ordezkari etorriko dira lehen nazioetako tribu ugari, eta inuitak ere bai, eta ikusiko dugu ere bai aukera izango dugu, beraien kultura ezagutzeko, ontzitxoren bat eraikiko dute zuzenean, eta hori ikusteko aukera izango da, gastronomia, eta pixkat ezagutzeko, ze badakizu, azkenean Euskaldunak eta Kanadarrak aspaldidanik daukatela hartu eman hori, San Juan Baleontzia ara jotezan urteaitarik, gutxi gora bera 500 urte esango dugu, eta iritu zaigu momentu hona dela, San Juana festivalean izan da, beraiek izatea Orezko gonbidatuak, eta berriro ere berreskuratzea izan dugun harremana. Ze ona. Egia esan ikusteko izangoa, Ikusteko izangoa, goxatzekoa, eta gaina esatezu ikasteko aldi berian, ez da? Olako gauzetan, beti gaina ikasiten deunean, oendik eta gehiago balio, ez da esperientziak, ez da? Bai, noski baiet. Nik uste dela, hori, ez erreztakin norbaitentzat ere, seguro topatuko dula beretzako moduko plana, eta itxasoaz eta itxaso bizitzaz, lehenengo aldiz gerturatzen bazea ere, gauza politiazko zautzeko. Eta katiatzeko aldi berian, ikusi zuen itxasuak, mendiak eta... Tiratzeu. Tiraiteu, eta gero katiatu iteu. Nei behintzat, ni itxason duan jaiotakoa naiz, eta ni beti eukieta harremana hundia, nik esaten detena jendia beti askotan hortikan junta, eske gun mendila guztari zaiguta, gun mendizalea geha, eta menditikan ezingo denun atea bizitzea beste noitea. Nei itxasuak inantzeko zerbait gertatzea, egia esan, ni Sauzko ondartzan jaio naiz, baina beti ere bai itxasoa juten, itxasotik goxatzen, arrantzan, belauntzin,
lapak harrapatzen aitzetan, egia esan guretzako, ez dakit, gure goiana bezala, ikusten dedala. Egia esan, itxasua bere beti errespetu handia uki behar zaio, eta beti soroz lehi jendiai eta giruai asko behaitu behar zaio, zeatikan hori ez da, itxasuan zaudenean da zehose gertatzean ean, ez da errepidian autoakin onduan geldiu eta 1-1-2 eta area ez da momentu batetik beste atortzen, eta hua arriskutsua da, baina aldi berian polita. Polita, oso polita. Badauka bi alde ditu, baina beti izaten da, ez? Txarra dakanak ebai. Begera gauza honak. Baditu bere gauza honak eta asko. Zuk adidez, esperientzia badakazu, itxase ontzitan ibiltzeko, ibili izan zea, badakazu, esaten bezala, perra o kapitaina zea, edo zer dakazu. Nire aitak aitze baizu. Perra okateno. Ez, Bueno, ni urte asko ibilizan naiz Arraunen, hoi bai. Baino, esango dut, nabigatzea guztiz desberdina da eta gehiago ontzi tradizional baten. Ze gaur egun, badakigu, kompetiziorako sortuta dauden trainerak, batelak eta fibrazkoak dira, oso harinak, arraunak geroz harinagoak hobeto, eta hori ja beste mundua da. Baino, gero behin astezeala ontzi tradizionaletan nabigatzen, Arraunean, dena da, horre gurra, baino gauza garra da, eta itxasuak bere lekuan jartze izu, eta belauntzin zoazenian ebai, ni beti izan naiz ebai leheno arrantza, motorreko itxasontzitan, da, bizistu bizian, da, askar da, etxea, eta, baino belauntzin zoazenian, aiziak eta egunak, eta beha jartze izu bere lekuan, da, ezintzia edo non zune zunien, baizik eta, aiziak ematizun lekura, eta horrek bere xarma daka, ez da? Badauka. Nire dut zait, ustea pixkat, aizeak eta itxasoak eraman zaitzala, hori dala lujo bat. Lujo, baino, guri ere batzutan festivalen zailtzen digu horrek ere bai, ematen digu daukan, itxasok ematen digu daukan gauza politxo eta ederrena, baino gero jendeak ohituta gaude, ez? Gaur egun dena puntual, eta ordu honetan hasten bada, eta bestean bukatzen bada, eta baina esate dut, klaro, zuk esaiozu Holandatik datorren itxasontzi bati, eoteko... 12 eta 4 den. Klaro, esaiozu hoi aizia, esaiozu itxasoa. Eta itxasoak bere denborak ditu, eta guzaiatzega, topera ibiltzen horrekin, baino jendeai, jakinarazi nahi diogu, itxasoak agintzeu. Ni hori unai basurko ginazko ikasi laguna hundia etela, bea getxoko navegante haundia, bizkaitarra, eta beakin beti hola zan, eta beti bihar ez dakin noa goaz, eta gauza hoin bihar deu. Bueno, geldituko gea, behatzitan, esnatuko gea, gozaldu, eta gutxiko gara marretan atako gea. Behatzitan gozaldu, eta igual. Amambik arte, kieto. Claro. Ogoi ez dakize, plan aldaketak. Area berren guen are ingo du, eta gero bestia eta baino, orduan horre daka bere xarmare bai, ez da? Piskat, burua egitizula, pentsatzia, zein, nolain, nuain, da azkenean, naturakin bat zitezea, ez da? Bai, guke bai hortagon bidatu nahi du azkenen, festivala etortzen den bisitaria, piskat, disfrutatzeko da honataz, itxasoan egongo dian ontzi txiki eta navegazio guzti horietaz, eta pixkat, patxaran hartzeko... Ezin jobe, ane, eta disfrutatzeko. Bueno, guain ingo deuna da. Hau, utzi hemen bukatzen, geho limoi pixa batako jola bixigarri puntxu gehiago emateko, ja bixila da, omen pixa gehiago, hone ire egurra emango jo patata prejitzen bukatzeko, hau listo askat prejitzeko baitaren, eta horrekin gero tempuratxo ingo dugu hemen, hau bertatik pasa, eta prejitzeko. Eta bitarten jungo gea, jatetxe batea. La Palma jatetxea jungo gea, eta gueltan gatoz, bakizue, ane topatuko dugu, pasaian, musika, jana, eta beste gauza asko, ez da? Bai. Ointxe gaude gueltan. Kaixo Joseba, Aitor Fernandez naiz, eta hemen gaude Bilboko Alde Zarrean, Posta kalean. La Palma jatetxea aurkezteko. Ongi etorri! La Palma jatetxea izena du hemen, duela urte batzuk, zapata denda bat zegoelako,
Bilbon oso famatua eta La Palma izena zuen. Orduan, beraiek oroitzeko izena mantendu genuen. Bueno, eta keinu batzuk mantendu ditugu, adibidez, Calzados La Palma kartelarekin, edo gure menuen izenarekin, punta eta takon. Duela 3 urte ireki genuen eta oso pozik gaude Alde Zaharrean eta Bilbo osoan izan dugun harrerarekin. Eguneroko bezeroak ditugu, esan beharrekoa da gure bezero gehienak lokalak, bilbokoak eta ingurukoak direla, baina horrez gain nola ez turistak baditugu udan batez ere. La Palman 2 espazio desberdin ditugu. Bata jatetxeak kartako gosariak egiteko, eta bestea taberna moduan pintxo eskaintza zabalarekin. Gure berezitasun nagusiena, bertako produktuak eta betiko errezetak eguneratutakoak direla, esan daiteke. Gure eskaintza gastronomikoari dagokionez, 2 menu degustazio daukagu, karta eta eguneroko menua. Bertan, sasoiko produktu hoberenak ditugu eta betiko errezetak eguneratuta. Karta normalean urtean 2 birritan aldatzen dugu, lehenengoa udaberria eta udako karta da, eta bestea udazken eta neguko karta da. La Palma ezagutu ondoren, gaurko proposamenarekin ipiniko gara. Gaurko errezeta, kantauriko legatxa, itxastriku saltxan eta itxaski kuskusarekin izango da. Lehenengo pausua, barazkiak txikitzea izango da. Tipula, porrua eta patata. Hauek egostera eramango ditugu, olio, gatxa eta etxean egindako fumetarekin. 25 minutu inguru edukiko ditugu egosten. Barazkiak behin egosita, birrinduko ditugu eta itxastrikua ipiniko diogu. Eta orain, gure kantauriko legatxa prestatuko dugu. Horretarako, plantxa bero-beroan ipiniko dugu eta labean bukatuko dugu. Plater hau, duela urte bat daukagu kartan eta jendeari asko gustatzen zaio. Zer da guretzat garrantzitsuena? Sasoiko produktua. Eta plater honetan islatu nahi duguna da Kantauri kostaldeko produktu eta inguru giroa. Legatxa bezala, La Palma jatetxean gehien gustatzen diren platerrak sapoa, txuletoia, begia handia, azkenean gure produktu hoberenak. Plateratzeko lehenengo eta behin itxastriku saltxa ipiniko dugu. Bere gainean gure kantauriko legatxa. Eta platerraren beste aldean itxaski sofritua eta gainean kuskusa ipiniko dugu. Eta platerra bukatzeko 4 apaingarri ipiniko ditugu. Lehenengoa salikornia, hau da kostaldeko landare bat. Beste batetik begi handi tintarekin egindako arrantxale sarea. Oskol jangarri bat eta baratxuri fermentatuako alioli bat ipiniko dugu. Eta listo, orain, hoberena gure platerra jateko prest dago. Joseba, hemen daukagu Kantauri itsasoari egindako gure omenalditxoa. Bere hondartza bereziarekin. Non, hemen, La Palma jatetxean, Bilboko Alde Zaharrean, Posta kalean. Agur bero bat! Hau, paito, eta gora indezuen lehatz hori, itxastrikuakin, ze gauza goxua, Ai, ama, lehen hemen itxastrikua etzen, ezertako erabiltzen, hankazpi pintxatzeko garrikan. Eta gaur egun, egia zan, hordakan, bargondakan koral berezi hori, ze gauza goxua dan. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraitzeko. Hemen geunden bitartean erreportea ikusten, eman dugu patata egurra. Ja, ikusi zuen bezala, ja, itxura erraka, ateak oitut, eta olio beran, ingoitutena da, baitare berdela prejitu, eta gero ingozuna da hemen. Tempura irinakin, urotzakin, eta hemen dakaun. Irabaila gai honekin, tempuratxoa prestatzen duzu, geho bertara bota, eta ere bai, ja arraiatatzen denen, horiek hemen prejitzitugu. Vale? Hemen biture tipulase itxura dakan, honea botako duna da, limoian birrindura, eta limoizuku pixkat, eta hori listuak gaur bai plateran gainetik botatzeko. Vale. Bueno, lehen esan deun bezala, egun galanta dala, gauza mordo bat topatuko ditugula, eta kontzertuak. Jateko betiko jatetxe arroiek egongo dira, baina gero ere, pentsatzen ezakit fustrakak, hain beste jende kudeatzeko, zehor bai berezi hango are, bai, ezta? Bai, izango dugu
bai gastronomia berezia probatzeko, eta baita etorriko zaizkigun food truckak eta beste hainbat zerbitzu bisitari guzti hauei ongi etorria emateko. Bai. Ona, badakit kontzertuentzako gune bat baino gehiago ongo gala, ez da? Bai, hori da, izango dugu bat Pasai Donibanen eta beste bat Pasai San Pedron. Eta bueno, egun guztian zehar izango ditugu kontzertuak eta gero beste batzuk, berezi batzuk iluntzetan gauean. Ona. Eta zuze hongo zea, ja orduako dantzan o tokatuko zaizu? Dantzan, baino dantzan ofizinan. Bai, Claro, lan mordoa teukiko zu, ez da? Bai, egun horietan gu ibiltzegea topera, suak itzaltzen, bakizu. Suak itzaltzen. Ez dakizte ontzik behartu zerbait, edo, kazetariak atenditzen, bisitariak, etortzu zaizkigun tripulante guztiak, hor nahiko jende asko biltzen gea, pentsatu. Zenba langile hongo zate egun hortan hor lanian, buru belarri? Langilez gain, langileak desente izango gea, baina langilez gain festivala egiten da voluntario askori esker. Eta izango ditugu voluntarioak, sukaldatzen, ze tripulante guzti hoiei jaten eman bartzaie, gero arratsaldean berriro navegatzea ateratzeko. Gero pasaiatik Andonimania gorroi alde batetik beste biltzeko, horre hongo ja itxasontzik eta... Horretarako motora izango dugu. Bikain. Eta egongo da noski motora refortzua, ze hainbeste jendekin nahiko lan izango dugu. Ni pentsatzen ez, motora txikitza izaten normalian. Hori da, bai. Egun hortan, horietan martxa izaten da itxasoan, eta pasatzeko lasai, igual pixka ditxain berkozu, baino aukera izango duzu. Bai San Juango ikusteko ze giro da hon, eta bai San Pedro onde ongo dian itxasontziak, postuak, eta bar. Ona. Bueno, zergatik ezin dugu falta egun hortan? Ze ezin dugu galdu? Zer zaten diozu mendikan jendiai? Nik gonbidatu nahi ditut, ikusle guztiak, gerturatzea, ikustea ez zalima diatorri, laugarren edizio hau esango nuke orain arteko bereziena izango dela, bereziki San Juan Baleontziaren botadura ikusi balin bazenuten, zuzenean ikusteko, sartzeko, bisitatzeko eta bere historia ezagutzeko aukera izango dugu. Eta, hori ezin da galdu. Ezin da galdu. Guria data, guria heldu behar dio. Hori da. Hori da. Ondo dago, futbola ikustea gutia, ondo dago, eskubaloia eta golfea ikustea gutia, baina, guria nola galdu behar dugu, ezta? Bai. Hau nola ikustezu? A ber, ni uste tezino da, hola, Bai, ezta? Bai. Hori da, jutega ikustea Rolling Stones da, holakoak, Hortako kola ite deu, baino... Hortako kola, ekatzi lamar, Bueno, batzuk ingoitu gonea, baitu, hola, botako jau. Vale, hau zitu nite ja, fin-fina dia, olilloa tope dakau, hola eskatuta bota. Inga gaur egun bat, horta, bestela hemen. Gana prejituta berdeula, Joseba. Venga, hau listo. Honei prejitu puntu bat eman, kurruskari usteko. Eta honi joa, plateran bila. Beitu, hemen indetena da pixka tortipula jarri pixka iragazteko. Tortipula hori ja dago. Boa, xamurre, zurrengua. Igual, likio pixka dara botako jote, baina. Bueno, hemen, platera. Haides, platertxo hartuko deu. Eta platera eratzen hasiko gea. Bueno, eta sarrerak. Nun daude eskura garri juteko itxasuntzira eta juteko behar dela esan dezula? Bai navigazioetarako, bai tailerren batean parte hartu nahiko balitz, bai ontziak bisitatzeko, sarrera guztiak gure webgunean daude. Nola da webgunea? Da pasaiaitxasfestivala.org, eta bertan topatuko zuten bai sarrerak, eta bai egitaraua, datozen egun hauetan, ze kontzertu, ze tailer, ze ontzi, eta dena, azalduta. Bueno, dena ondo ateatzia, gero hori izatea, ematuak girua laundu behar dula, jendia horrengoa buru belarri, baina, dena ondo ateatzeko, garrantzitsuena, zue dana garea saltzia ere bai, ezta? Hori da, dena konbidatzen ditugu, esperientzia hau bizitzea, eta itxasoa ezagutza, eta gure ondarea ezagutzeko, aukera hau ez galtzea. Ezin hobia da, iten duen lan guztia, gainean bolondrez askokin, mundu guztia hor buru belarri, eta goin behar duna jun, goxatu, eta xoxa batzu gastatu, beste gabe.
Beitu gauze Bai. garreten egen, Hemen, tipula gainetik jarriko jau torrelax, Beitu. Vale. Eta, guain, kuruskari bezala, hemen indaun tempuratxua. Ai, ama. Egarra indigo gorkoan, bai. Bai. Venga, hola xeak hau platertxo bat, eta guain jungo gea besteaten bila. Horrei perezilea jarri, eta gure saioa indeu. Bueno, eta saioa bukatuko deu, kaxi honekin hasike eta beakin bukatuko deu. Ados! Itxasontzi baten... Ai, amaen nire janari! Eskerrik asko, gaur egia esan eute Zorionak, zorionak. Eskerrik asko. Berro eta batin ditut, baina 21 bezala. Agur lagunak, ondo pasa, eta ez pasa.